Kaixo, gaur kontan pardela uzten ari diren aurrentzako ipuin batzuk ekartzen dizkizuegu. Hemengo hau euskeraz daukat, hau ez dut lortu euskeraz aurkitzea. Guk erdaraz daukagu, txikia denez guk itzultzen diogunez, ez zaigun portatzen ipuina asko gustatzen zaigu eta oso erabilgarria dela iruditzen zaigu. Alde batetik xagu daukagu. Xaguk beste ipuin asko ditu, seguruna asko ezagutuko dezutela. Hau pixontziena da, bere gauzekin, eta xaguren ipuinetan normalean bukaeran jolas batzuk izaten ditu aurrak egiteko. Eta El orinal de Lulu delako hau bertsio batean panpinakin eros diteke eta interaktiboa da barrutik. Aurrek ipuina ikutu eta mugitu dezakete. Guri ipuina hau asko gustatzen zaigu, historia nolakoa den, aurrak nola planteatzen duen komunera juteana. Beraz, gure gomendioa, gure etxean erabiltzen ditugun ipuinak, komuna erabiltzeko hago dira. Espero baliagarria izatea. Hurren arte.